Fermin Muguruzak esan zuen, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Gero Jon Maiak esan zuen, dantzaten den herria ez da inoiz hilko. Eta guk diogu, jolasten duen herria ere ez da inoiz hilko. Bitu? Jolas egin behar da. Bai, horretara gatoz. Eta hortan ari garen bitartean bizirik eta esna jarraituko dugulako, Garazita Maialen esna, bizirik bai, esna ere bai? Bai. Ados, gogotxu. Aurreko saioko sustoari buelta eman da dagoeneko, ze hortxe egon zineten, kanporatuak izateko kinkalarrian, baina eutxi diozue, laugarren saioa gurean, 280 euro dagoeneko pilatuta dituzue, gaur tensiorik bat ere gabe eta aurrera egiteko moduan zareten, ados? Sorte honeskak. Asier eta Luzka, ongi etorri gurera, ze moduz? Kaixo, Ondo, beste egun bat lehiatzeko prest gatoz, 3. saioa dagoeneko, eta badue markagailua zuen abegorantz, 570 euro momentuz. Ondo, bai. Bueno, helburu handiak ditugu hemen, sofak eta erosi, baina bestela afaitxu bete do bai, ez da? Bai. Bai, zeo zertzu. Gutxienaz hoi bai. Zeo zertzu Gutxienaz hoi bai. zuentzat. Sofarako espadio ematen ere Luzkari. Pintxo jana edo ingo. Afarin bat. Hori da. Ongi etorri eta sorte hon, gaur behar. Fenomeno. Eta bikote berri bat gurean, Irati eta Irati, eta lehen esan diet, nor da Irati? Biak, noski, txantreatik, ongi etorri, kuadrillako lagunak, ez dakit nola bere izten den bat eta bestea nola deitzen dizuete? Abizenari. Abizenez, Hori da. alegia bata da Lareki eta bestea Tapia. Tapia, Oso, no? Hirugarrenez, Miguel Luzen, nola dago, azaldu diguzue? Etorri ginen lehenengo aldia 16 urte genituela. 16 urterekin egin zen berezi batean. Bai, eta gero 18rekin unibertsitatean hasi ginela. Fenomeno. Eta ja ikasketak bukatuta Bukatuta, dituzue. bai. Erabaki duzue, beste fase batean ere etortzea. Hori da. Bai. Ea luzerago irauten duen honek. Ados, neskak? dugu. Bai. Gozatu, Zederra, barriro be, bueltan hemen egoti edanok, deitu danoi, asteragoaz! Ondo dagoen geure burua izatea, baina zalantza barik ikasturteko gauzarik onenetakoa Miluzen itzulera izan da. Ondo dago guk esatea. Ados, zauz? Ez alda ala. Bai. Noski, zalantzari gabe. Oso ondo. Era bat ados. Ikasturte berria EITB, jolas egingo dugu pareetan, Garazi Maialen, irrati entzuliek zaria, esate baterako? Ez. Oin podcastak, asko. Oin podcastak, asko. Bueno, bestak beste, agian Euskadi Irratiko podcasten bat ere entzungo duzue, ia horrekin jolas egingo dugulako. Euskadi Irratiko entzule sutsuak gara gu, ia Garazik eta Maialenek pareetan nor du emaira? Ni. Sortea daukaten, baina horrekin egingo dugu jolas? Bueno, irrati esatari bakoitzak, ze programa daukan ikasturte berri honetan. Garazi, denpora. Gorka ota egi. 3 erregen maia. Ez? Txetxu Urbieta. Amarauna. Ez? Maider Segurola. Amarauna. Ez? Kontuz? Arantxa Iturbe. Amarauna. Hartzuleku Garazi mesedez. Lau akats. Eta zibarko dugu podcasten izenak ere arretaz irakurtzen, akaso, igual hori izan delako. Horixe, lau akats egin izanaren arrazoia Maider Segurola Faktoria saioko magazinean ari da orain. Maider, maite zaitugu. Maider, Arantxa Iturbe, bera ere maite dugu izugarri noski, Nekane Peñagarikan horekin batera arratsean, Inigo Alustiza goizak gaur eguerdiko albistegian, Gorka Otaegi orain asteburutan Amaraunan, Oiane Perez mezularian, eta Txetxuri utziko jauze gauza bat egiten, berak beti egiten du, pasilloan elkarri ikusitakoan egiten dit. Ez da broma, alakoa da Txetxu. Eta zuen markagailuak ere tankerako zerbait dio. Punturik ez. Lastima. Egiten dizu hori bestak beste nire jarraitzaile sutsu dalako. Hori izango da? Bai, da bikote honetan favoritoa dauka. Zer egin. Musu handi bat gure lankide guztiei zoragarri egiten dutela lan be bai. Asier Luzka, irratia entzun? Euskadi Irratia esate baterako? Bai. Gaztea? Ez. Ja gaztea ez. Bale. Bazo iguzi, Zuek ikusi ez zuek entzun. Nor duen Maira? Adina ez da, orain utziko jatzu defentsa egiten. Maira doan bitartean. Nor doa Maira? Nor doa Maira? Ni. Bale. Eluzka, Maira zoazen bitartean, entzun gaztea. Ze adinak ez du hormugarik eta jartzen eta egia da entzule bataz besteko ere, interesgarria daukagula, Bai, 40 gora ere jende asko. Bueno, gure bai. Hori da. Eluzka denpora guazen. Sakatu?
Bai. Ja. Julen Telleria. Dida. Osondo. Joseba Sakristán. Klasikoa gaztean. Osondo. Oiseder Mayo. Joko ona. Ez. Julen Idigoraz. Joko ona. Ez. Ainhoa Vitoria. Top gaztea. Ez. Honek bihotzean ematen dimin lankideak ere baditugulako. Ondo hasi zarete? Hasi zarete? Mesutxuekin egin behar duzu. Bai? Bai. Bagoizari bat? Bai, mesutxuekin egin behar duzu. Julen Telleria didan goizero, maite zaituta nahi. Joseba Sakristán, zarautzen surfean ere ikusi dezakezue oso fin, klasikoetan asteburuan. Oiseder Mayo, oian begarekin batera, segulako bikotea top gaztean, Julen Idigoraz, zea hotxa, B aldean. Ibon Fernandez arratsaldetan eta ze salsa gartze duten hauek gu saioan, eta Ainhoa Vitoria joko honan. Oso ondo, bi asmatu dituzue, 20 puntu! Bai, ez dut ezagutu Ainhoa Vitoria. Ezatari gaztea azten ari da, eman aukera bat, oso interesgarria. Baina esan, ez duzu bizitza pribatua hitz egiten. Ba, nire bikotekidea da. Zondo! Joko ona, gomendagarria entzun. Irati, nordu maira, paretara jolas egiteko, irati harduleko mesedez, ba, Euskal Irratitik eta Gazteatik pasatu eta gero, Euskal Telebistara gatozelako, irati, ikusle, espero, eta ikasturte berrian, ikusgai ditugun saioekin eta aurkezleekin egingo dugu jolas. Denpora. Bi bazuek, odei ez nagola. Ez? Naufragoak, lur errekondo. Bai. Hitzetik hortzera, Lider Nando. Ez? Bi bazuek, Eider Pérez. Otuz. Hitzetik hortzera, Maialen Arzaius. Ez. Harduleko irati mesedez. Zantziteken, aurkeztu lezaken berak ere bertsolaria baita, baina ez, Arzaius, Maialen, bi bazueken ikusten dugu Xabier Zukiarekin arratsaldero. Egunon Euskadin odei ez naola hasia da aurkezten, hitzetik hortzeran Eider Pérez aritzen da, hitzokein idazkiren lekuko hartuta Urko Aristi orain, naufragoetan eta hau hasiera batean asmatu duzue lur errekondo Inigo Bizensekin batera, eta sos kantak arriskuan zen Lider Nando, Lauroba eta Clara Mendizabalekin batera. Azkenean lau akatsekin punturik ez. Eta gure lankidei musu handi bat, eta oso arro egiten ditugun programei buruz. Eta orain, bitartean, egon isil-isilik. Ze hortaragoaz, isil-isilik, mintzioka, marratzen, Garazita Maialen, hasi barra daukagu puntu batzu pilatzen, edo? Bai. Nor joango da Maira? Bai. Ni. Zondo? Hauek konzentratuta ja. Burua proban enfokatuta erabat. Ea ba, zerbaitetarako balio duen horrek. Lau kontzeptuak bertan, denbora. Pertsona, besoa, silborra. Bai. Osondo. Kobazuloa, tunela, eguzkia, hortzadarra. Bero. Hortzadarra, eguzki izpia. Osondo. Marrazki ondo dago, Argia, Mintzioka. jan, espagetiak, dastatu. Otzikara, Osondo Maialen. ela izozkia. Merengue. Ah, gelatina. Bero. Poloa. Segi. Poloa. Ah, plana. Osondo. Vale, eguzkia, izpia, argia, ilargia, eguna. Egun sentia. Urbiltzen gabiltz. Mintze barik. Iuna barra. Bale. Ibai! Hola, Maialen mesedez. Bai,
Hirugarrenaren sartu zaigu. Marrazki mintze barik. Bai. Egin behar dugu. Eta irudikatzen ditugu Maialen eta Garazi mirra egin aurretik ere, flana bezala xe ongo zaretela. Oso ondo egina, Baina, Garaziri ez zaio gustatzen. Hori da. Zalea, Ez zait gustatzen. Nahiko postre noblea da, Bai, mundu guztian, nola ez zaizu gustatzen flan? Ja, Bai, ez zait ez gustatzen. zaio gustatzen, bueno. Baina mintzeko eta marrazkia bai etorren erakusle 3 asmatu eta 60 puntu eskuratu dituzuela. Osondo. Asier eta Eluzka, flan zaleak bai zuek? Bai. Denoi gustatzen zaigu. Bai, Garaziri bai, izan ezik, ez da? bai. Flana. Gero parrandetan eta igual plateretik zuzenean hauan sartzearena. Bai. Bueno, egin izan dugu, ez da? Bai. Gaude harro, akaso baina egin izan dugu, zentratu gaitezen pixka da, favorez. Nor joango da Maira? Ni. Asier joango Bai. da, hartu lekua. Hoi dartean Eluzka Erne. Bertan, agertuko dira lau kontzeptuak. Asier prest. Bai. Denbora. Arbola, pertsona, sudurra. Pertsona, monigotea, eman, Ondo? portua, esteak, Bai. Oso ondo. sudurra, kakahuetea, jirabira, eraztuna, Ikusten da hor, bai, eguzkia, zega, berua, ondartza, txankleta, Bai. Oso ondo. Oin barik eta asmatu. Bai, bai, bai. kamera, tripodea, zutabea, pitorroa, Ondo Asier. Ondo ari da, olatuak, itxasoa, igerien, hil, etzan, eguzkia hartu, lamia, Oso ondo. Kain. Azkena bizkor. kamera, grabatu, filmea, Ez. tornillua, Ez. torlojua, Oi, hartu lekue. Eluzka, bingo bat. Bingoa. Bingoa. Ondo, Tantxari ondo zen zen errulegari egin, tiraka, bolatxo atera du. Ez zara, ez. Flana bai, bingoa ez. hori da. No? Ba, nik aitortuko dut oso divertigarria dela. Bai, eta tentsioa handikoa. Bai. Ez dirudien arren, gero nola jartzen den jendea, Hiru, bikain zuek be, beste 60 puntu banatu behar Bueno. ditugu. Nik uste dut Maira joango dela irati. Asko ustiatuko dugu broma hau ez. Azkeneko izan da, zenbitzen dut. Asmatu duzu. Puntuak pilatzen hasi barra daukagu. Eskak, nor bietako barkatu esango dut. Tapia edo Larekin nor joango da? Tapia, ni. Tapia joango da, Bai. oso ondo. Hartu lekua. Eta beste irati, bota proposamenak, ea guk Bai, ere bai, bai. laguntzeri badaukagun. Hortxe lau kontzeptuak. Denbora. Pertsona, izarra, pinpili pausa, ez daitatedako euskaraz. Biolina, txaranga, orkesta, Bai, Oso ondo. oso ondo. Ea berriz ere. Ia zer dan hori. zera, ada, ez dakit. Ez. Aingerua. Oso ondo, hori bai. Horrain geru bat ikusteko? Erizaina. Bikain. Oso ondo! Platerra. Bota irati. Servilleta. Sua. Hartu leku, Hartu leku irati mesedez. Talue txorizu falta. Bai. Bai, barruan edo. Eta diruaren ikurra ere bai, igual, ze ez daude merke ere, baina oso goxoak, Inbertsio ona da, inbertsio oso ona da. onak. Eta ingeru bat ikusi dela hor, Bai. Eta zuk taldu bota aukerak ezinezkoa zen. Irati marrazki hori hobetu behar dugu, baina oso ondo, 60 puntu! Itzazkutura goaz, gure hirugarren proba, riboren berden aurretik, eta ia puntuak pilatzen jarraitzen dugun, momentu honetan oso berdinduta, Bai. markagailu guztiak. Garazi, Maialen nordue, Maira. Era.
Maialen hartu lekue, eta ondo baino beto badakizue, zer egin behar den. Hitz eskutu horiek asmatu, denpera. Bizkarrean, arrekonkon. Poltsa, motxila. Oso ondo. Masaiak, paso. Urritu, Heidi. Paso. Paso. Burua, begia. Sorbaldak, Ezurrak. bitartean, Lepoa. Oso ondo. paso. Hauntza, ardia. Zenbakiak, Letrak. premioa, Podium, paso. Hartu lekue mesedez. Azkenean, hori bai, hauntza ardia, zuzen pista batzuk ematen eta asmatu dugu, lepoa ere bai, noski, bertan dago esternokleidomastoidea, begira mirreko apunte batzuk ere aprobetsatzeko, 3 asmatuta, 60 puntu! Egon zera miluzera, etorri aurretik, Mirra medikuntza errepasatzen. ikasten. Bai, beste Garazi giharren Maialen, dana zeuekin ondo geratzeko, bitu zera legin egiten da bilen. Esternokleidomastoideaz gain, ze beste gihar dago lepoan? Hemen... Mirra hori! Bueno, animo! dago giarra askorik bez. Asier Asko daude. Reluska, hori da. Asier Reluska hitz eskutura goaz. Bai. Asier, zeu, Bai. hartu lekue mesedez. Eta iazerekin jolas egiten dugun, Antxon prestatu erantzuna geroko. Hori. Orain lan oso goian dauta. Guazen Asier, denpara. Froga, Azterketa. kirola, Irabazi. bost, Joko olimpikoak. modalitate, Atletismo. paso. Ama, Aita. ama, Amama. Amona. antzekoa, Amona. garbitzeko, Eskoba. kimikoa, Sanitol. pastilla, pastilla, Uretan. garbitzeko, Ontziak. Xaboia, errezagoa zen. Errezagoa zen. Bueno, non eta eluskak ez zituen dutxak sanitolekin hartzen. Ondo lego, horrela, parranda oso zikin bat egin da gero. Ondo, virus danak garbitzeko. Sanitol, mesedez. Bueno, azkenean bat sartu zaigu, 20 puntu zuentzat, oso ondo. Eta, bueno, txandaka eta urduritu badik eta egiten dugun hitz eskutua, zeirati due? Hartu leku mesedez. Bortxe, Lareki Maira, Hori da, abizenak aipatu gareko. asmatzeko prest, neskak banaka, sorteon, ia sorte dauen. Guazen denpara. Lekua, Iruña. Pisa, Italia. Kaka, Usoa. Paso. Komuna, Aurreskua, Ezkontza. Kaixo, Agur. Antzekoa, gero arte. Keinua, Txaloa. Paso. osatu behar genuen. Ahotsa, Lepoa. Mina, faringitis. Mina, Rezarria. Errezagoak dira izan? Bai, pero nora iristen garen. Hau, pixa, eta ez pisa. Bueno, egia pixako dorre asko daudela, hemen jendeak kalean ere aritzen delako. Jo, azkenean bideo okerrak hartu ditugu punturik ez. Triboren berbetara joan aurretik, beti egiten dugun moduan, markagailuak nola duden ikusiko dugu. 120 puntu, Garazik eta Maialenek, Asierrek eta Luskak 100 puntu, Irati Pariek, txantrean momentuz, 60 puntu. Eta Triboren berbat gatoz, puntu askorekin, zakukada punturekin, panel Eta bakoitza. ondo dakite lehenbiziko bi lehiaki edo bi bikotek, nola aldatzen diren gauzak denbora gutxian Triboren berbetan beraz, denak erne, zuen tauletara eta errebotera ere, bai noski. Garazi, zeurekin hasiko gara, ia ez duten iaz egiten berbek. Guazen, denpara. Pertsona baldarra, Orozkon. Dangela.
Arropa asko jantzita dabilena antzuolan. Marimantusa. Korroka da bastanen. Pokerra. Intxantxua garazin. Gizentxua. Ezertan ez aditu askoitian. Laprandu. Pertsona baldarra orozkon. Dangela. Arropa asko jantzita dabilena antzuolan. Marimantusa. Korroka da bastanen. Pokerra. Intxantxua garazin. Gizentxua. Ezertan ez aditu askoitian. Txikle egin. Berdin du aramaion. Laprandu. Denbora bitarte laburra beterrian. Txolartea. Aupa! Sekulakoa! Eta esan dugu bai, esan triboren eroetan puntuan filatzen astea komeni dela eta hala aritu zarete aseratik Garazik eta Maialenek taula guztiz ondo osatuta 100 puntu zuentzat. Azirre Luzka, beste, horren beste. Ez dago besterik, bakoitzak bereari eutxi eta puntuak bildu. Ez dago bromaterako gaur kontua. Asier, guazen denporan. Bai. Ezertan ez aritu, Irunen. Izterra lo ditu. Arrastaka errestan, Markinan. Sorkan. Ezertan ez aritu, Irunen. Izterra loditu. Arrastaka errestan, Markinan. Tatarraz. Elkarri bultzaka, Ainoan. Sorkan. Ausarta, Mundakan. Mendrea. Irati, Ezertan ez aritu, Irunen. Izterra loditu. Arrastaka errestan, Markinan. Tatarraz. Elkarri bultzaka, Ainoan. Sorkan. Ausarta, Mundakan. Azarria. Aula, iparraldean. Mendrea, oso ondo. ausarta mundakan azarria eta oso azarri zuek ere azkena botata 4 zuzen erantzun eta 40 puntu zuentzat. Eta neskak, zeuekin hasiko gara, taula, 3. taldetik hasiko dalako, ia eusten diogun. Irati prest, badatorri 3. taula, denpora. Larritu, kezkatu, iparraldean. Lorrindu. Larritu, kezkatu, iparraldean. Pizpildu. Arazi? Larritu, kezkatu, iparraldean. Fritu. Zikindu, ermuan. Lorrindu. Zeo zer, Bermeon. Zepaitxe. Nortasun gutxikoa ondarroan. Mamala. Kiskali, aezkoan. Pizpildu. Oiua, bidanko zen. Txalampa. Aserretu amorratu arratian. Irritu. Aupa! Eta hau, igual mirra alde batera utzita filologiaren batean izena eman beharrote dugun edo, Garazi eta Maialenek beste taula bat osorik, beste 1 puntu! Eta markagailuak ikusi dugu erakustaldia eta gero 320 puntu pilatu dituzte Garazik eta Maialenek. 100 puntu, Asier eta Luzkak, 100 puntu, Iratik eta Iratik, beste berdinketa bat, berdinketa! Beste bat, eta badakizue bikoteka, banan-bana, galderak egiten hasi, eta batek zuzen erantzun besteak oker, besteak jongo litzateke kalera, horrela, bietako batek kale egin arte, desenpatean, hariko gara? Asier Luzka, lehenengo galdera zeuentzat, txirrendularitzan zein koloretako mailota jantzi ohi du turrean txirrendulari honenak? Horia. Osondo. Irati? Zein instrumenturekin liluratu zituen arratoiak Amelingo musikariak? Txirula. Txirularekin, flautarekin osondo. Asier Luzka, euskarazko goi-mailako hezkuntza sustatzeko zein erakundek bete du 50. urteurrena aurten? Ueuk, osondo. Irati, asmatu behar aurrera egiteko. La Palmako zein sumendik egin zuen estanda 2021 batean? Joder, no me jodas. Está La Palma, ¿eh? La Palma. Cumbre Vieja, zen sumendiaren izena. Baina joi ez du etxalo bero bat, mesedez, gaur iritsi
Irati eta Irati, Lareki eta Tapia, ja, abizenak ere buruan ondo genituela, eta mentxe desenpatean, baina horrek esan nahi du orain arte, ondo aritu zaretela, ez du jarri dituzela gainontzeko lehiakideak ere, zuek gustora? Bai, baino. Hirugarrena zen hau, laugarren bat ere egon liteke, akaso? Ez dut uste, ja. Nola? Bueno, bazuek ez bazarete beste txantrear batzuk bai, ez? Txantrearrak guztatzen ez zigu. Animatuko ditu. Eskerrik asko, Ados Neska, diote, betortziarren, hau pazuek. Zono, datu bat, urriak 18 ditu gaur, tarteka ondo dagoelako, non gauden kokatzea eta bar. Garaipolita da, udazkenean ondo sartuta, batez ere ja, iraileko asmonak alde batera utz ditzakegulako. Azkenien. Ikasturte hasieran beti izaten da, hasiko naiz eta kiroldegira joan, zoi ere gertatu zaizuen. Kiroldegira danok. Bai. Hasi bai, segilea, bueno, hori egiten dugunok, irailean hasik eta gero ja segituan kirola egiteari uzten diogunak, zer ote gara, ze hitz hori definitzeko, proto euskaldunek badauka proposamen bat, ezkirola. Ezkirolak gara. Ze esaten dugu hasiko gara, baina gero ja konturatzerako, kontrako bide hartzen dugu. Gu gara ezkirolak, gora proto euskaldun eta gora ezkirol guztiak, Da gainera, traidorea, Gainera hori, gimnasioari traizio egiten diozulako, bidali horrelakoak gustatzen dezkiguta, noski. Ba, oso ondo, gustora jasoko ditugu, zerotik, hasiko gara. Eta zerotik, hasi. Oso ondo. Asier Reluska, zemuz? Joder. Bihotz taupadak, Larri, bihotz taupadak ere. Tope. Zuek ezkirolak, ari zarete kirola egiten milu zen. Bai. Hau kardio pixka bat bada, Ondo. Asko. Bueno, ongi etorri bigarren fasera. Bai, hemen zaudete, beraz taupadoiek ere baretu, eta Garazita Maialen, prestorain biok, definizioak, txanaka, denbora. Tomate baten antzera jartzen den gorputzeko atala. Masaila, bai. Negurako morkotxetik kanpo dago. Neguan. Orduan ateratzen da. Morkotxetik. Hortxe segi, saiatu. Gabardina. Gaztaina, hobeto. Gaztaina gerretzeko galdaratxoa. Danbolina. Bai. Gurpil horizontal birakorra duen jokoa. Gurpil bat, biraka, ze joko da hori. Probatu. Erruleta. Hori bai, ibilgailuaren mugimenduak sorrarazitako ondoeza. Zorabioa. Osondo, jan daiteken harin motako dantza. Porrusalda. Bikain. Sabino Aranak hala izendatu zuen autoa. Bez hasita. Bere bila. Baten zerrenda bat hor, Laragoiko umiek garanok hau dana badakigu. Bere bila bultzia eta... Bai, eta urrutizkina, Hori. eta zemat. Bost, oso ondo neskak 50 puntu. Hemeran. Morkotxa ez, esaterako. Morkotxa ez, egia da. Morkotxa ez. Gaztaina ateratzen delako bertatik. Gaztainek soinean daramatek euk bebai. Ez oso zalea ni, Gaztainena. Ez? Ez. Ni bai. Erreta tampoline. Garaziri ez plana ez gaztainak. Apurbeta raroa da. Maialeneri gaztainek bai. Bai. Ondo usaitzu dute baino. Ja, gero jaten hasita. Oso onak. Definizioak ere usaino nahi izaten dute askotan. Gero harrapatu egin behar, Ados, Asier eta Eluska biok prest. Demora. Burdina lantzen duen sektorea. Siderurgia. Bai. Turismo mapetan P kontsonante urdinak adierazten du. Aparkalekua. Aparkalekua, oso ondo. Ondo hitz egitearen artea. Oratoria. Oso ona. Bilboko plaza ezaguna. Saiatu, Bilbon dago. Borobila. Albia. Bada, Borobila ere. Kasila. O eta A. Moyua alegia. Mendizaleak idatzen duen langilea. Xerpa. Xerpa. Pozarengatik ere atera daitekeena. Negarra. Bikain. Euskararen Akademiako kidea. Euskaltzaina. Oso ondo. Lursail batean muga adierazteko jartzen den seinalea. Mugarria. Mugarria, oso ondo. Dantzari eta gimnastek behar dute. Malgutasuna. Oso ondo. Zerbait egiteko iturburutzat hartu behar den gauza. Hasiera. Bueno. Eredua gehiago. Ondo, zuek segi asmatzen, eta Moyuako hotel kartonera juteko modune gongo zari. 80 puntu zuen marka gainura. Wow.
Zana bertan? Bai, Gaua pasatzen? bai. Ze glamurra, ez? Bai. Joder. Hotel Salien, Begira. bai. Nire Eta bai, baina... karton oso mitikoe da, eta Ja. Euskal Herriko historian ezinbesteko etordun joan beharra Ni zegoen. naiz rotondan. Ja. Moioan. Ez. Egin geuzek. Kartonera. Egin Egia, geuzek, egia. esperientziak pilatu Probatzeko antxontelleria. dago, Adina probatzeko dagozu. dago. Ondo. Ondo. Neskak, guazen eroglifikoetara eta erakutsi zeonak zarien. Lehenengo eroglifikoa dator, guazen denpara. Nor da, saio horretako aurkezlea? Claudio Landa. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo, ka eta Claudio, eta lanotan da. Claudio Landa. Oso ondo. Kalau oso pista ona, Hortik aurrera ja segidan etorri zaio Maialeni, ez da? Datu biografiko bat Claudio Landari buruz. Miluze zale sutxua da. Begira. Ondo. Bigarren eroglifikoa. Guazen, denpora. Ni naiz Ainoaren. Amabitxia. Oso ondo! Bale. Garazia salpena. Zer ikusi duzu? Amabitxia. Amabi itxia. Amabitxia. Sekulakoa. Oso ondo. Erronka bota ezulako, erakutsi zeonak zareduna, jode. Bai. Bizkorrari Bai. dira, Ez esan bibidar, guri. Egia da. Ez esan hori guri bibidar. Bai. Hirugarren eroglifiko be badator, denpara. Errespetatu ondoan duzun, Lehiakide, lehiakor... No. Leia bat Lehiakidea. erantzunen zati, lehiakidea, oso ondo. Leia princesa, leia orkidea hortzen duta, lehiakidea, oso ondo. Eta errespetatu lehiakideak bai, baina punturiko oparitu bat ere, ze hiruak zuzen erantzun da, 90 puntu. Aker eta luzkaren txanda, baina laguntxuek die. Bai, egia. Bai, batzuk asmatu eta Ikesana txalo dagoena, egiten bai. dute, bai. Batzuk txalo, beste batzuk txalo, Garazi eta Maialen asmatzen eta Aker eta luzka pozik txaloka egon direlako. Ba, ea hori Vale. aldatzenena pixka bat asarretzen zareten. Ze hor dago, ez, broma, segi horrela. Pixka da. Euskal Herri baketxu Hori baten da, aldekoa nahi. bizikidetza eta bat. Aker Euskal lehenengo eroglifiko bat denpora. Ja. Zer da egan datorren hori? Liz, Bai, baderantzunen zati? Liz, eta Listorra. Listorra, oso ondo. Liz, trans. Ba, erdia Liz, eta Kim torra, erdia torra, Listorra. Eta Oso ze ondo. politan lanak ere erdi bana egin dituzte. Eluskak Liz eta Xirrek Torra, eta bien artean. Ondo. Krisian daude. Bai, Bueno, ja, Kim torra ez dau, bai, Liz, trans, bai. hau zenuen Liztorrak, berak. Listorrak, ez dakit? Ez sekula heldu, Liztor batek. Listor batzuk edo bai, ez da, ziar? Asiatikoa dela eta bertakoa... Gira da. Carleak. Aurrekoan ikusi nuen, egin behar dela ozpina, sagardoa... Bai, Dena bueno, nahastu. formula ezberdina daude, bai. Bai, ezta? Baina alkola, likoreak eta erabiltzen dira. Bai. Bai. Arazo handia, Bai. esango dugu. Bale, bigarren eroglifikoa hemen problemarik ez, Asmatu, denpora. Nola nahi duzu esnea? zabaldu, Egosten. Ez, bote, zabaldu, zabaldu ez. ireki, Ireki bai? Zer egin behar irekiten, dugu? irekiten, Irekiten. Zer egin eri? irakiten, Irakiten. Bale, hori bai. Ai, Oso ondo. Ireki, aldatua gaitzik, iraki eta txalsekten. Oso ondo. tan. Bale. Bikain du ez? Oso, ari nintzen pentsatzen nik aukeran, jendeak hartze ditu edaria gorrela oso bero, infusioak eta, ez dakit ze estarri daukan jende horrek. Txaron, pizka, eluskak ez. ez nik ez. Ez, neuk be, peltsu... Epel. Bai, Beto. berotxu, bai, Bai, irakiten baina- ez. Hirugarren eroglifikoa, denpara. Zinemaldira etorri da, Penelope Cruz ez. a ber, kendu P, P, Epen, esan duzu lehen? Penelope, Penelope. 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 Cruz non ikusi zu? Abizen, Buru da torri zean aurreneko hau zai. Ba, Aurreneko pertsona. Penelope, oso ondo. Hiru asmatuta, 90 puntu. Oso ondo. Esaldi bihurritara goaz, sekulako erakustaldia bi bikotek ere eroglifikoetan, ea maila hori mantentzen dugun. Ea eusten diogun, lehenbiziko esaldia antolatzeko txanda, Garazita Maialen, denbora. Bidaiariak, Ez. merkantziak, Ez. gameluen, Gameluen. gameluen eta Ez, gameluen. gameluen, merkantziak, Gameluen. bidezkoek, Bidezkoek, merkantziak, merkantziak. eta Bidaiariak garraiatzen Bidaiariak dituzte. garraiatzen dituzte. Oso ondo, neskak.
Bale. Kandelan bikaina egin da, lehenengo asmatu dugu. Ez direnak garbitu, gainetik kendu, ordenean mantendu. Eta bokalen txanda orain, bigarren esaldia, denbora. Oporren hasiera. Oporren hasiera, Zapuzten dute aurretik bokala, Az. ez da az, Ez. ez da ez, Iz. ez da iz, Ospintzen. ospintzen Dute pilaketa, gorrotagarri hauek. bai, Aupa! gozagarria, Oso ona. oso, Hemen ariketa ez delako errez eta gainera denpora Egia. barruan sartu behar Egia. dugu. Bikain, eskak. Jarrai dezagun horrela, hirugarren antolatzeko txanda orain, denbora, Migratzaileek migratzaileek, eta ez migratzaileek, Bidea. Egiteko. ez bidea, Bidea elkarrekin egiteko. bidea elkarrekin, Seguru. migratzaileek bidea elkarrekin, egiteko. Ez. Antolatzen. migratzaileek bidea elkarrekin, Eta seguru. eta seguru, Egiteko antolatzen dituzte. egiteko antolatzen dituzte, Oso ondo! atera zait, barrutik atera Ondo. zait, Ondo. emozioa, laugarrena patxadatxua gozatuko bagenu, kalterik ez, ikustagun, bokalak, demora, Dordoken dordoken gisa, gisa, gainean, gainean daramate. darama, Te... dordoken gisa, gainean darama, etxe, etxe, Osoa. osoa, Oso ondo! Bikain! zera da hau, Dana, asmatuta, 120 puntu, zuen markagailura. Komodina jokoan orain, eta arrastoek diote. Gameluen bidezkoek merkantziak eta bidaiariak garraiatzen dituzte, oporren hasiera ospintzen dute pilak eta gorrotagarri hauek, migratzaileek bidea elkarrekin eta seguru egiteko antolatzen dituzte, eta dordoken gisa gainean darama etxe osoa. Zer da? Karabana. Karabana, ikus dezagun. Eta ondo! karabana, oso ona, Komodina! Komodina ere Agertu da, bai. Garazi Maialen gaur sokatilerako laguna daukazue. Oso ondo. karabana, berrikusi berri dut, Breaking Bad telesaila, Bai, ze ona, zei gustatzu. Ez? Benetan? Ez? Dena dela, Asier Eluzka, mi luzez gain, orain telesail gustokoren bat, Ni ez naiz telesail zail. mi luze bakarrik ez da? Hori bai. Oso ondo, zora garri. Ea ba, esaldi biurrien txanda, guazen lehenbiziko antolatzera. Denbora, Ohikoa da, ez, eguberritan, ez, zenbait, zenbait, tokitan, ohikoa da, eguberritan jatea. eguberrietan jatea. Bale. Oso ondo. Jan entzun dut? Bai ez da, bai, Sabel hasira. Bai, mi luz eta Sabel Zabal ere bagarelako, Jode. Apetitua. Guazen bokala jatera orain, denbora. Ospatzen den, Peta gero bokala, pez hasita, gero bokala, Pasatzen. pasatzen den tokian, arrastoa uzten du. arrastoa uzten du. Bale. Entzun dut gertatzen zaizula azken aldian. Arrastoa uztearena? Bai. Izan daiteke ona, Informatzen dautenek... Oso txarra. Uf. Egia esaten dute? Argituko diazu Bale, gero mesez. bale. Bai. Ze arrastoa Entzuten uztea. dudana, bai. Dena dela. Hirugarrena. Denbora. Batzuentzat. Iguingarria. Ez batzuentzat. Errege jaki. Errege jaki. Iguingarria da. Ez batzuentzat errege jaki. Utxa. Da. Bestentzat iguingarria. Bestentzat iguingarria. Ondo. Eta zalantzak, eta orain bai ez buruarekin, eta buren artien, ja, arrastuek lotzen. Bale. Arrosto utzi du ni hori ere ezkintzatzen. Zu zeurera. Bai, barkatu. Laugarrena, eta gozen ariketa borobiltzera, bokalak. Denbora. Zoragarria. Bokalez hasita. Ezaugarri. Ez da ez. Izugarri. Motel, doa. Ez amo. Ma. Eta beste bokal bat. Maite. Maite du. Du. Pasatzea. Erpan pasatzea. Orpen. Esango dizuet gero zer dan. Momentuz, irurekin, 80 puntu zuen markagailura. Euripean. Hori bai, euripean paseatzea, hori bai. Eta arrastoek diote,
Zenbait tokitan ohikoa da Eguberrietan jatea, pasatzen den tokian arrastoa uzten du, batzuentzat errege jaki hutsa da, besteentzat iguingarria, zer da? Barraskilua. Barraskilua, ikus dezagun. Bai noski! Komodina bertu da. Asier Eluska, Donosti Eskoriatzen, bada boiturie, karakolak jateko, Eguberrietan? Gurean ez, baino... Gainontzean? Katalunian izan izenetan gustora jan izan. Ez guk gure txien be bai, Guk etxien bai. Eguberrietan? Bai. Falta barik. Erreiakia guretzat, bai, top. Bai, saltxa esate dute oso ona dela. Karakola be bai. Dena. Garazki Maialen, zuek? Nik probatu dut. Niri saltxa bai, karakola... Karakola... Garaziri flana ez eta barraskiloak bai. Batzuen... Bueno, gaztamen zera. Nire lagunek esate dute arraro naizela, bai. Bueno, alere, ariketa oso ondo burutu duzuen denok. Bitu zer pasatzen? Begira, sokatirara goaz berdin duta, Garazik eta Maialenek 260 puntu, Asierrak eta Eluskak beste hainbeste. Eta biko modin. Hau ez da egiten, claro, norra zi. Pentsatu behar dugu, betaurrekoak jartzen ditugun bitartean zerekin hasiko garan, veteranoekin, edo beranduago etorri direnekin. Hori berehala ikusiko duzu ez, sokatira dator. Eta hasi noski iritsi berriekin. Laugarren saioa, Garazita Maialenentzat, Asier eta Eluskentzat hirugarren saioa, eta zeuekin hasiko gara. Asier Eluska, bai, prest? Ba, guazen. Denpora, zein da Europako hiribururik zaharrena? Berlin. Atenas, amaitu ezara zaharra, alferra beti lanez? Paso. Betea, nola du izena Iruñeko areto futboleko talde ezagunak? Emerren Xota. Xota, oso ondo. Sona. Eta esaera berri bat ere sortu dugu, alferra beti lanez paso. Lanari paso egiten diolako alferrak noski. Emerra Xota zuzen erantzun da, denbora geratu da. Baina ikusi duzu, aurretik bi oker erantzuteak zigortxoa duela, edo Garazi eta Maialenentzat saria. 308 puntu zuek. Neskak, denpora, Hego Ameriketako zein herrialdetakoa zen Victor Jara? Argentina. Txilekoa, EAEko herritarrek zein eraikin bisitatu ahal izango dute doan urriaren 25-tik abenduaren 2. Guggenheim. Oso ondo. Asier Eluska, guazen, denpora. Afrikako zein parke nazionaletan daude lehoi gehien? Serengeti. Oso ondo. Askotan merezi duela, Pixka bat itxaron eta pentsatzeak, lehoiak lagun izan dituzue, sokaz ondo lotuta, 226 puntu zuek, Garazik eta Maialenek 284 komodeinak oraindik ere, erabiltzeke, bi aldetan. Denpora, nor izan zen lehenengo euskaltzainburu emakumezkoa? Paso. Inorrez, zein da pasioaren kolorea? Gorria. Oso ondo. Asier Eluska? Denpora, Europako zein herrialdetan jokatu da aurten munduko sokatira txapelketa? Irlanda. Herberak, kantaren arabera izarren hautsa egun batean zer bilakatu zen? Bizigai. Oso ondo. Eta sokatira txapelketa nazioartekoa, mi luzen ere ikusten ari garena, 31 puntuk ies egin digute, Garazi eta Maialenen aldera. Errenta dago, baina 64 segundo oraindik ere, denbora, animo neskak. Denpora, zein da bi esteetan luzeena? Estenearra. Oso ondo. Asier Eluska, denpora, nola zuen izena Goenkaleko herriak? Arralde. Oso ondo. Neskak, zauen txanda, denpora, zein udalerritan dago Butroeko gaztelua? Donosti. Paso. Gatikan, zeren bila joan zen Eba Mirentxu ondartzara? Guzki bila. Oso ondo. Eta oraintxe daukagu soka ia berriz azeran bezalaxe, erabat erdi parera etorrita. Denpora, txirrendularitzako ze taldetan lehiatzen da Lourdes Oiarbide? Movistar. Oso ondo. Jarraituko dugu. Denpora, zein kultur disiplinatan aritu izan da Juanito Dorronsoro? Komodina. Komodina, erabili dute, bertsolaritzan noski. Hori da, eta komodina erabilita, ondo erabilita, puntuak galtzen jarritze baino hobeto izaten da askotan denbora geratuta sokan norabidez aldatzea. Orain, ardura, Asier eta Eluskarena 12 puntuko aldea besterik ez dago, zuek
errenta modura hori bai, komodaina daukazue, gogoan izan, eta ondo erabili. Denpora, Bizkaiko zein herritan topa dezakegu hilerri protestantea? Gernikan. Loiun, ze lurraldetan dago Kanbo? Lapurdin. Lapurdin, oso ondo. Jarraituko dugu, neskak? Denpora, zein da munduko zelidorik azkarrena? Gepardoa. Oso ondo. 115 kilometroko, edo orduko 115 kilometroko abiadura lor dezake, eta zuek ere bizkor demonio hori zarete, 20 puntuko aldea, errenta hori pixka bat handitu da, Asier Eluska, 22 segundo, komodina horre, animo bikote. Denpora, zenbat ordaindu behar da garraio publikoa Luxemburgon? Komodina. Doan da. Eta debalde da, komodina ez erabiltzea bera ere, baina aukeran hobeto. Erabili, gainetik kendu, ezin da berriz erabili noski, baina sikiera nesken aldera pasa duze orain ardura, puntu batzuk ere bai bidean, 281 Garazik eta Maialenek, 229 aldea dago, baina denetik gertaliteke, animo neskak. Neskak, denpora, zein abiadura ezin duzu gainditu Lapurdiko A63 autobidean? 130. Oso ondo. Asier Eluska, denpora, zein da Wikipediaren ikurra? W. Oso ondo. Ze ikusten ari garen, Sokatira bizia da hau, 11 segundo besterik ez, eta puntu errentatxoa badago, baina denetik gertaliteke. Arazi eta Maialen. Denpora, zein euskaldun izan zen Boliviako selekzioko entrenatzaile? Kaso. Xabier Azkargorta, ze txirrindularitza modalitatetan aritzen da Jon Areitio? Paso. Realean, Eta denbora! Zer den hau! Azken tiraldi labur honetan, puntu eguztaldera alde egin dutenez, Garazik eta Maialenek 243 puntu, Asierrek eta Eluskak 277. Guau! Neskak, goza bat izan da Garazi Maialen sekulako leia sokatiran. Bai. Benetan asteburutan edo sokatira egiten joan beharko gara, ez da? Dano batera hartu eta Galdera- taldeak osatu egin, beharko. Kaldera Bai. zail asko oso ondo erantzun direlako, bi aldetatik, benetan ikusgarria da, Garazi eta Maialen, berriz ere elkar ikusteko aukera badaukagu. Erakustaldi egin duzu gorko programan. Hau pasuek, urrengo arte! Hori zela! Eta hirugarrenez, 3 saio gurean, eta 3 final. Eta nola aldatu diren gauzak, batez ere azken 2 saio hauetan, etxera joateko zorian egotetik, Mildegitik erortzeko. amildegian, arrisku kirolak eta guztanet ez gizue? Ez. Bai, Asierri gehiago. erakarra errite zaizkit, baina egia esan asko praktikatu daukan. Bueno, ba, hemen ari zarete hortan, Bai, bai. esan bezala. Biluzerekin nahiko, gerturatu, biluzerekin nahiko. Eta finalera iritsi gaur 277 puntu pilatuta, denera, sofaren bila, zakuan dituzue 847 euro, eta gaur zakuan jokoan 5.054 euro. Oso ondo! Pentsatu duzu inoiz nor zarituko zenuke? Saritu, Bai, ama, claro. oso polita hori beti, Claro, Asier Eluska nor zaritu? Nor saritu. Ez dakit. Bazio zer oso nazmatzen dagoena esate baterako, edo medikuntzan aurrerapenak egiten dituzuna, edo horrelako zeo zer. Kolektibo batentzat. Eluska zer, nabaritu didazu ja, eske- zetara noan, Ja, Bai. agian Nobel sariekin, bai. iko dugu bai. jolas. Hori da. Hainbat kategoriatan emate dituzten sari ezagunak, venga danok etxien prest, zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak, adi. Nobel saria irabazi duten pertsonak, Nobel sariari uko egin dioten pertsonak, eta Nobel saria irabazi ez duten pertsonak. Suediako eta Norvegiako erakundeak, aurrerapen akademiko, kulturala edo zientifikoak aitortzeko ematen dituen sariak dira noski, eta jarraian, aipatuko, dizkizuedan izanak, 3 eremu hauen artean sailkatu beharko dituzue. Vale. Zorte hon, Eskerrik asko. Marie Curie. Marie Curie. Ez zuen irabazi, ez? Irabazi zaban. Radioa... Bai. Ez, esperimentuak eta egiten zituna, Bai. eta... Nei, ez zait ezaguna egiten irabazlea izan denik. Ez zuen irabazi, ez? Emakume bat, Bai, baina hori. raro, ez? Bai hartan. Bai. Izango zen, ez? Bai, ez? Bai, ez?
Marie Curie'k ez du irabazi Nobel saririk. Urrengoak? Bob Dylanek? Dylan. Bakearena, igual. Pero bakearen zoz ez zaban irabazi. Ez? Ez, bakeana Bob Dylan ez, ez? Hori sartu janderi buruan. Zeo zer irabazi zuenaren zantzua edo iripena badaukat. Uko egingo zia, igual. No, Ez dut uste. ez. Ez dakit, izan laike. Irabazi jarriko nuke. Bai, nik bai. Zehose irabazi zaban. Bob Dylanek irabazi. Gandik? Mahatma Gandhi. Hemen Bakiana, izaeragatik baina- akaso uko egingo zion. Uko egingo zotza. Hala ez. Bueno, pues jarri uko egin. Bai, Irabazi bazaban uko itxeko plantak ingo zituen dinen. uko egin. Zion. Urrengoa. Einstein. Albert Einsteinek. Nobel saria. Nik aukeratzekotan eskubira egingo nuke irabaztera baina. Ba, bota irabaztera. Bota, ez da getxo. Urrengoarekin goaz. Nelson Mandela. Eman zioten Nobel saririk? Uko egin zuen, ez zuen irabazi? Aitortza egin zortzien dintzat. Tortza bai, hortik eta sari irabaztea, bakearen Jazke saria. danak urtetze jakuz bakianak, Ni baietz jarriko nuke. Venga, bota. Urrengoa dator, Jean-Paul Sartre. Jean-Paul Sartre. Idazlia. Bai. Uko, berro da? Venga, bota uko, a ver. Azkena, Martin Luther King. Bali, naziotan. Irabazteko modukoa, baino ez Ja. dut uste garai hartan horrelako saririk. Oso gozunik. Ez dakit. Ez irabazi orduan jarrikotza? Asier eta Luzka zalantzan Martin Luther Kingekin. Azkenekoa. Eta azkenengoa, kokatu egingo dugu. Ez irabazi. Asier Luzka, Venga. Venga, ez irabazi. ez irabazin. Ze gutxi daki urteko. Sartu ditugu ere Bai. guztiak. Bai, jakiteko moduko gauzak izango liateke, Bai. baina, bueno. Eta kezkatuta geratu bai. Egin dugu jolas. Ia orain, zorte apur batekin, eta jakintza apur batekin, zakuaren bilan bide arrakastatxo egiten dugun. Nelson Mandela. Irabaztekotan, Irabaztekotan zein ziur bezala? ez dinot, Nelson Mandela izterrengon. agian, bakearena. esatekotan, ero... Fizikakoa baino Bakearena bakearena, izatekotan, agian. Bai, Nelson Mandelak bakearen Nobel saria irabazi zuen. Bai, 1983an hain zuzen, apartheidaren kontrako ekintzailetasunagatik. Einstein. Zalantzak izan dituzue, Bai. Sierre Luzka, bai. sasoiarekin horregon zarete kontuak ataratzen. Ziurtasun gutxi izan dugu, egia esan. Albert Einstein, zientziaren historia aldatu zuen berak, baina Nobel saria eskuratu du. Bai, Oso eta damuarena ere ondo aipatu du, Eluskak. Kasu honetan Nobel saria irabazi zuen berak. eta ez da relativitatearen Hori da, teoria efektu gatik. fotoelektrikoa azaltzeagatik baizik. Fizikakoa, Bai. oso ondo. Vale, vale. Bortxe, zalantza, baina asmatu. Pare bat. Bob Dylan, zantzua hasier, zer irabazi zuela. Esan duzu. Bai, Bai, ez dakit. ez, baina... Bakea esaten zuen Luzka. Deitana, pakezaliak edo fizikaria. Bakea behar dugu. Sartre ez, baina. Agian literatura irabazi? Ah, pues igual. Ikus dezagun. Oso Bai. polemikoa izan zalako.
letren... Bai, Kalifren letren gana. egia da. Eta berak irabazi bai, bila joate ere aztu ote zitzaion aipatu zen gero, 2016an izan zen dago. Baina kobratu bai, Hori bai. Sartre, idazlea, filosofoa, frantsesa, pentsalaria, gauza askori buelta eman da, Simone de Beauvoirren bikote ezaguna be bai. Eskuratuko zuen eta uko egin, ikus dezagun? Bai. Zuzen. Lehenbizikoa izan zen, bide batez. Uko egiten. 70ko hamarkadan eta ez zuen jaso. Trukakia dator. Zegingo dugu? Mahatma Gandhi, Marie Curie eta Martin Luther Kingekin. Dauden lekuan utzi? Bizikoa da. Lehena izan da, Sartre izan da. Sartre, Mahatma Gandhi aurrerakoa da, ez? Bai. Lehenagokoa. Bai. Horren egoitzen irabazi. Bai. Pero Sartre ondo, Gandhi Gandhi ondo aldatuko dugu. Erabiliko dugu? Gandhi ez irabaztera pasa. Alegia? Bai, pero, zer, ez? Bai. Ez que zakit noizkoa diazun. Erabiliko dugu trukakia? Ja, datan kontua da, ez? Fetxak daskator dantzan. Zuk aldatuko zenuke? Bai? Bai, venga, pasa. Bai, ez irabazien aldera pasako dugu. Trukakia erabiliko dugu, Mahatma hau Gandhi. berritasuna dabe, bai? Trukakia erabiliko dugu. Trukakia Mahatma Gandhin jarriko dugu, eta aldakete bat egingo dugu momentu honetan jarrita daukagulako uko egin ziola irabazitako Nobel sariari, baina aldaketarekin ez irabazi kategoria horretan jarriko dugu, ez ziotela Nobel saririk inoiz eman. Mahatma Gandhi ez irabazi. Ondo aldatu duzu, Bai. Bikain aldatu ere. Bai, zen 1927an eta 58an izendatu zuten, baina ez zuen sekula irabazi. Marie Curie, zalantzak eluzka, Bai, ja. zer esaten denuen Marie Curie buruz? Ez emakumea da. Eta Oso emakume hori ja gutxi dira oso historian markatuta bai da. saritutakoak. Bai. Baina aitortza egin zaio, baina nik uste dut garaixan nik uste dut gizonai erosenarrai egin jakola aitortza, ez, berai, ez dakit. Azken Marie aldizan Curie? asko entzun da berai buruz, orduan. Zientzialari oso ezaguna, ikusgarritasuna, zientzian emakumei ematen diena zalantza barik, hor oraindik bidandia egiteko dagoelako, oso ezaguna, besteak beste, Nobel saria irabazi zuelako, letzuelako irabazi, ikus dezagun, Marie Curie? Irabazi zituen bi, fizika eta kimika, Martin Luther King bakearena, irabazi zuen bai. Bai, Asier eta Eluzka jakin zuen merezi duzuela iraultzaren Nobel saria, ze birritan egon zarete etxera joatekotan, eta birritan irizitarete bueltan finalera, 847 euro pilatuta, sekulako bikotea. Hau pasuek, ze mozio, ze man jolas egin dugun guk emetik, zuek etxian seguru bai ez bai, eskerrik asko regotiarren,